Kaixo, ni Sara naiz eta informatikako doktoretza egiten ari naiz Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultatean. Nire ikerketa arlo nagusia irudi medikuen analizia da, irudi horiek aztertu eta azterketa horretatik ondorioak ateratzea da helburua. Ikerketa arlo hau bereziki interesgarria iruditzen zait, ateratako emaitzak eta ondorioak medikuntzan eragin zuzena izan dezaketelako. Gainera egindako lanak gizartearentzat onuragarria izan daitekela pentsatzeak lanerako motivazio ekstra bat ematen du. Eta pertsonalki niri dagokidanez, esango nuke oso pertsona alaia naizela, oso hiztuna eta lagunkoia. Eta denbora librean gustatzen zait kirola egitea eta lagun artean bada hobeto.